jarri alduzten. Hatzak baiz bat, bi Coca-Cola lata eta pai naranja bat. Aminda zizten. Ze oso egiso nahi alduzten. Bai, aldaitzula tortilla batena pitxera. Zenba da? Gauzko mautauz. Ni pago. Ez da lasai, ni pago. Badakit, unaik arixe pagoko ditut, tamarak eta nik erdiban apintxo. Ai, ama, koño nahi. Gaur ebelina egingo familia.